Martz naz, Zornotzako margolaria edo artista plastikoa, eta kasu honetan hemen nau Aiaraldeko ekintzen faktorian beka bat jaso dalako, sorkuntza beka bat. Eta beka honen barruan nire proiektua kolorezko pertsona deitzen da, eta nire proiektuaren barruan mural bat sortzea dau, eta horretan nabil momentu honetan. Niregan uste dut edozein adierazpen artistikoaren moduan da lenguaia mota bat, eta pintura gaur egunera arte eta zaila ikusten dut nire bizitzan aldatzea uste dela nire esparrua eta nun ni eroso sentitzen nazen eta bertan aldoan isladatu nire sentimentuak, galderak, emozioak.